Liburuxka honetan agertzen dira, adiskideren eskuz bilduak, urteen buruan argitara ditudan zenbait izkribu. Ez nola nahi ere, baizik eta bat edo beste bederen, oharri ikasi zapainduak, Sibiliako Isidororenak, Idelpontxo Toledokoarenak, edo Derreru Naturako testuak argitaratu ohi diren bezala. Aretino gaizki esalea soroitu naiz, idazlanak ez ezen, ia neure burua bera ere horrela gantzuturik eta urrindurik ikusi dudanean. Oraindik dakidanez ilurren ez nagoelari gainera. Idazlanak beste kautatua dira, neroneko horrela nahiago nuelako. Inoren begia zorrotzagoa izaten baita bereizketa horietan norberarena baino. Ez dut ahatik deus ukatzen. Hautatu dituenak, hautatu ditu, baina idatzi nik idatzi nituen. Zeudenean datoz, berriz utxik ere zuzendu gabe. Egia bere bizian, euskaraz eta erdara diferenteetan ateratako lan guztiak, ez? Eta hori izan da, azkenengo sinatu zenetik zera, delako hitzarmen hori, alegia duela 8 urte pasiak, gure lana, ezta? Gauza asko esantan bezala, berrargitaratuta zeuden, bilduta zeuden bestelako antologietan, baina gauza desente asko zeuden inoiz bigarren aldiz argitaratu ez direnak. Gauza desente. Eta noski hori danak ere bildu dira eta jarri dira zegokien tokietan, beti ere irakurlearen irakurleak eskura izateko eta modu eroso baten erabilia izateko. Mitxelenaren testuak bai edukinagatik eta baita ere berak bere buruari jartzen zizkion estandarrengatik nola nahi ematea denbora galtze eta diru galtzea izatea aparte hori litzateke, azken finean errespetu falta bat izango litzateke. Beraz, espero ezagun txukun eginak izatea gauza jakina. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak dira Joseba Lakarra eta Inigo Ruiz Arzailuz, eta biak ere Julio Urkijo Euskal Filologia mintegiko kide dira. Mintegi horretako kide eta lehendakari izan zen Koldo Mitxelena 1987an hil zen arte. Gubio, jente gehiagorekin Julio Urkijo mintegikoak gara, hori Euskal Filologiako mintegi hori 1953 inguruan sortu zen Gipuzkoako diputazioan, eta bizi izan zen bitarte guztian, 87 arte Koldo Mitxelena izan zen horren burua. Horrek ateratzen zituen eta ateratzen ditu aldizkari bat eta zenbait liburu, eta hoien artean, badira bai artikuluak eta bai liburuak Mitxelenaren aberarenak, gero beste asko eta asko hortik kanpo izan arren. Orduan, 1987an Mitxelena hiltzenean, atera genituen pare bat liburu, antologia moduko bat, haren hizkuntzaren historiari buruzko lan garrantzitsuenekin edo horrela. Hori handik eta urte batzutara nahiko azkar agortu egin zen, eta pentsatu genuen lehendabiziko hori berrargitaratzea. Tartean baziren beste bilduma batzuk ere horrelakoak antologikoak nolazbait esan, esate baterako Mitxelenaren euskarazko idazlan guztiekin atera zen momentu hartan, baina gauza asko sakabanatuak zeuden hortzea. Pentsatu genuen, honek arrakasta izan du eta atera ezagun bigarren edizio bat hola. Ura luzatzen joan zen eta 80 hamarkada hortan, joan ginen pentsatzen agian, zerbait zabalagoa ezote zen komeni, ezta? Eta hori izan zen, zuzen 2001 urtean aurkeztutako zerbait, proiektu bat, azkenean gauzatu zena hitzarmen baten bitartez unibertsitatea eta Gipuzkoako diputazioen artean, ez pare liburu ateratzeko, baizik eta Mitxelenaren obra guztiak ateratzeko. Mintegi bateko kideak ginen partetik baita ere, genuen nolazbaiteko zor bat, zor garrantzitsua, horren sortzailearen alde, eta horrela ikusi izan zuten ere erakundeek aurkeztu genienean plana, ez da. Koldo Mitxelena hizkuntzalari eta filologoak bere bizitzan sortutako idazki guztiak biltzen dituen bilduma da Obras Kompletas. 15 liburuki eta 7.000 orrialdetik gora. Gipuzkoako Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Herriko Unibertsitateak elkarlanean argitaratua.
Obra osoa 14 liburutan banatu da eta liburu bakoitzak gai baten gainean hitz egiten du. 15. liburukiak aurkibideak jasotzen ditu. Orain, nolazbait gure helburua tematikoa zen. Esan nahi du, gaiengatik egiten zen hau, eta gaien arabera antolatzen ziren ere liburuki diferenteak, 14 liburuki hauek. Esan nahi da, pare bat liburutan izango dira hizkuntza zein ere den literaturakoak, horren bestetan izango dira fonetikakoak, edo dialektologiakoak, edo eta bestea, ezta? Beraz, hori nolazbait bada, zantzua ze aldetatik interesatzen zitzaigun. Noski, interesatzen zitzaigun Koldo Mitxelena euskalaria, hizkuntzalaria, filologoa, eta noski horren barnean badaude ere bestelako alderdi batzuek, esan nahi da, bere prosagatik ere jendea arduratu izan da orain eta aspaldi ere. Kasu honetan berriz, pentsatzen genduen modurik onena eta beti ere irakurlearekin pentsatu eta praktikoena erabili behar duenarekin zera zala, alegia gaika antolatzea Mitxelenaren gauzak. Ezta orduan badago lehenengo tomo bat esateako, dana hizkuntzalaritza historikoari buruzko lan guztiak biltzen dituena. Magun, ez dakit, 11. tomoa esateako, hortan biltzen dira euskarazko testuei buruzko Mitxelenaren lan guztiak. Edo 10. tomoan esateako batasunari buruzko kontu guztiak. Magun, ezta? Orduan, eta kontuan hartu gabe ze hizkuntzatan dauden idatzita. Edo, esango nukenik, 13. tomoan esateako, biltzen dira 20. mendeko idazlei buruzko gauza guztiak. Horrela adibidez, zuri interesatzen baldin bazaizu, Mitxelenak zer esan duen, horixeri buruz demagun, Mitxelenak horixeri buruz ditu gauzak euskeraz eta erderaz. Orduan, hor izango dituzu danak bilduta. Gaia irizpide nagusi, irakurleak liburuki berean aurkituko ditu gaztelaniazko zein euskarazko testuak. Baita frantsesez, ingelesez eta alemanez idatzitakoak ere. Irizpide tematikoak beraz, irizpide linguistikoaren gainetik ipini dira. Irakurleari kontsulta erraztuko dioten medioak ipintzea ere izan dute helburu. Tomo bakoitzak hain zuzen ere gaika ordenatzearen aldeko argudio bat zan hain zuzen ere arrazoi bat hori horrela egiteko eta esateko zera zan. Horrek uzten zigula tomo bakoitzaren bukaeran ez aurkibide bat, ez bada, 3 jartzeko. 3 aurkibide horiek dira, bata da, liburu desentetan ematen dana, alegia Mitxelenak aipatzen dituen persona izenena, hor biltzen dira guztiak, bigarren bat da Mitxelenak aipatzen dituen kontzeptuena, edo ideiena, edo gaiena, eta 3. bat aipatzen dituen hitzena. Ezta, alegia, toki batean hitzekin baldin magun etxe hitzaren etimologiaz, hor irakurleak topatuko du, 3. aurkibide hortan topatuko du, zein tokitan hitz egiten duen hitz horri buruz. Ezta? Orduan, bide bat, pixka bat, irakurleari erresteko ikerketa lan hori edo konsulta lan hori. 15. tomoan, inprentan dagoen tomo batean, eta berehala kalean izango dena, hor bilduko dira aurreko 14 tomo guztietako indize guztiak. Beraz, konsulta bakar batekin irakurleak jakin ahalko du zein tokitan ikutzen duen Mitxelenak gai hori, persona hori, hitz hori, dana dalako hori. Eta gero, horrekin batera, argitaratuko da baita ere, CD bat, eta horre ongo dira tomo guztien PDF-ak. Beraz, konsulta edo ikerketa edo zehatzago bat nahi duenak, hori izango ditu PDF horiek, berak bilaketa horiek, berak nahi duen moduan bideratzeko. Testuak zehaztasun handiz gainbegiratu dira, milaka akats tipografiko zuzenduz eta lanen iturriak behin eta berriz miatuz. Liburuki bakoitzak gainera Eduardo Txilidak egindako Koldo Mitxelenaren erretratu bana daroa, gehienak orain arte argitaratu gabeak.